Urtero egin ohi dugun modura, haurrezkuntza eta lehen hezkuntzako ikasleen emanaldiaren txanda da oraingoan. Prest al zaudete? Lehenik, 2 urtekoek Olentzero eta Astoa kantua eskainiko digute. Olentzero eta Astoa basora joan dira, bidean galdu eta haserretu dira. Olentzero eta Astoa basora joan dira, bidean galdu eta haserretu dira. Olentzero eta Astoa belarrik dira, Astoa Olentzeroi pragetatik dira. Olentzero eta Astoa belarrik dira, Astoa Olentzeroi pragetatik dira. Astoa Olentzeroi herrikotik dira, Olentzero eta Astoa usatik dira, Astoa Olentzeroi herrikotik dira. Tira, elkarrena tira, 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 konponduko dira.
Thank you.